Egunon lankideok, egunon guztio ikusentzuleok, udazkenean gustora hartzen da hegohaizearen bisita, badira ia bi aste pasatxo udazkena estrenatu genuenetik eta geroztik askotan ez etorri, gaur laburra izango da bisita hori, baina gustora hartuko dugu, ze gaur arratsaldean bero puska bat pasa behar dugu eta Euskal Herriko eremu guztietan gainera. Orain goizean freskura galanta, behelainoa sortu da betiko leku horietan, laino altu batzuk ere badira zeruan eta gero brisa pixka bat etorriko da arratsalde partean, baina oroar oso aitzakia gutxi eguraldiak, antizikloiak hegohaizea bidaliko digu arratsalde partean eta hori dela eta atzo baino 3-4 gradu gehiago leku guztietan gainera, ezta? Beroena erdialdean espero dugu, Arrasate, Maule, Iruña, Lizarra, Gasteiz 26 gradu, baina itsasertzean aurreko astean adibidez, Donostia eta oso fresko geratu ziren, gaur 24 iristea espero da, Baiona, Bilbo 25, Tuteran bezalaxe, beraz arratsalde dotorea, tamalez hegohaizeak ez du luzaro iraungo, ze bihar bertan ipar-mendebaldeko haizea bidaliko digu, beste antizikloi batek, ostegunean euri pixka bat, freskura etorriko zaigu, baina ostirala arratsaldetik aurrera, asteburu alderako oso itxura polita dakar eguraldiak.